Eta tresna garbitzuteko eta kasureko zer erabiltzen zan? Jaboirik edo lan egoten zan, edo... Jaboia... lagarto. Bai. Jaboia honek izan den. Ez zean ikan, nik aiztiek usat. Gure aiztiek horioa, eta ez da izer bot ototzen, egozten okitioen, eta gero zabaldu olan katxarro baten, eta kuadro ekein. Eta bai, ze gero hori gogortu itzen zan, ezta? Honetan eusen, honetan txingoa, honetan bai. Bilunek, honetan hori hori bilunek azite. Bai. Bai, haiek egin rubio zen. Bai. Haik elegante. Eta jaboi hona izeten zan, orduan? Jaboi hori orduan, erropak garbitzuteko bere erabiltzen zan? Bai, hona, demaz, etikin gendun, kasuetareko umedotu erropia, eta emon hori jagoia toki geldi. Lehenko beratuten aukitzen zen duen? Eta fase garrotzen zen. Eta erropa ezer garrotzen zen duen, etzen edo... Etzian. Edo labaderora joaten zinen? Garritu etzian eskuz lehenko. Eta gero joaten ginen, belur artean ipintxera. Ipintxera oinizta guleko, egon ninti gozaleko, harri, edimintxo zen jendeak, aklaratako. Ba, ezer, errekan? Errekan bertan edo... Ba, bertan azpien, handiko ipintxen, bideuzta, Unbiz getorri da egin pintxe emagetu gara, dimintion ziren, arribi diruan ziren, eta klaro eta nuzatzen zen. Eta hitze bat ziren.